Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abenduak 17 asteartea bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Iñaki Zabaletarekin egongo gara ELA sindikatutik datorrena. ELA sindikatuak abenduaren 13an mobilizazio bat egin zuen fiskalitatea eta aurrekontu berriak salatzeko, eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Juantxo Zeberio musikariarekin egongo gara hemen platoan. Juantxok Gabon kantaz osatutako Eguberri Umama Deluxe Edition diska ondu du eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1974ean, bi guardia zibil hil zituen Arrasaten etak haietako bat torturatzaile ezaguna. Urte batzuk geroago, 1983an, Txerri Muño eraikina okupatu zuten gazte talde batek Lezon, Gipuzkoan. Egun berean baina 2002 urtean istiluak izan ziren Baionako epaitegian, zuzen eta demoetako binakideren epaiketan, euskaraz deklaratzea ukatu zietelako. Eta bukatzeko 2019 urtean, De Miguel auziko epaia jakitera eman zuten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan inoiz epaitutako ustelkeria kasurik handiena. Errepasatu ezagun aste honetako agenda. Asteazkenean, Arrosadiako irakurle taldean Lidia Chubovskaiaren Sofia Petrovna lana izango dute aztergai. Sofia Petrovnak mediku ospetsu baten alargunak mekanografo gisa lan egiten du Leningradoko argitaletxe garrantzitsuenetako batean. Badirudi bizitzak eta estatuak irribarre egiten diotela, estatutasun etengabeak gorabehera. Aizegoa Euskara taldeak antolatu du jarduera eta Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6:30 abiatuko da. Ostegunean, alde batetik, zein pertsonaia da izeneko ipuin kontalaria egingo da Arrosadiako udal liburutegian. Arrosadiako liburutegi publikoan Maitane Perez ipuin kontalariak zein pertsonaia da kontatuko die 4 eta 8 urte bitarteko haurrei. Arratsaldeko 6etan liburutegian aldez aurretik izena eman da. Beste alde batetik, Sanduzelai Zibiboxeko irakurle taldeak ez zen diruagatik liburua izango dute aztergai. Emakume zakar eta samarra da Olga, ez lanik, ez dirurik, gazarotik urruntzen eta etorkizunik gabeko harreman erdipurdiko batean kateatua dagoena. Pisukidea du Dani, etxetik ihes egin eta zerbitzari gisa lan egiten duen gaztetxoa. Eta hiruki atipikoa osatzera dator Mikel. Ana Jakak idatzitako ez zen diruagatik hala abiatzen da. Eta horietxe aztertuko dute Sanduzelaiko irakurle taldean, Juantxo Urdirozen gidaritzapean. Arratsaldeko 7etan Sanduzelaiko Zibiboxean. Gainera, playback bertso saio literarioa egingo da Labagunean. Miren Amurizak testuak eta gaiak jarrik ditu. Miren Narbaizak musika eta saio Akaitza eta Nerea Ibarzabalek ahotsa jarriko dute kantuan. Playback izeneko bertso saio literarioa antolatu dute Laban arratsaldeko 7:30. Azkenik, Zaldiko Maldiko Xavier Badiola folk bakarlaria ekarriko du hots egunak programaren baitan. Arratsaldeko 8:30 hasiko da kontzertua Zaldikon. Ostiralean Bernart Etxepare 1545 Lingua Baskoun Primitiae diskoaren aurkezpena egingo da. Danserie Ensemble musika taldeak Bernart Etxepare 1545 Lingua Baskoun Primitiae disko liburuaren aurkezpena egingo du, Koldo Azkona taldekidearen gidaritzapean. Arratsaldeko 7:30 Karrikirik eta Zaldiko Maldikok antolatuta Zaldikoren egoitzan. Larunbatean, Juku eta Himalaiako Lorea filma ikusgai egongo da Zibibox Juslarrotxan. Aurrentzako Juku eta Himalaiako Lorea pantailaratuko dute Arrotxapeako Zibiboxean arratsaldeko 6etan.
Munduko mendi garaiaren tontorrean bizi da eguzki argi garbienaz elikatzen den landarea, Himalaiako lorea. Juku sagutxoak familia atzean utzi eta betiereko argia duen lore horren bila abiatuko da bere amamari eskaintzeko. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, BSH-ek iragarri du ekainean itxi egingo duela 655 langileri lan egiten dien eskirotzeko lantegia. Konpainiak erabaki zorrotza justifikatu du, lehiakorra izateari utzi diolako. Ekoizpena beste 6 hilabetez mantenduko du, eta ekainean enplegu erregulazioko espedientea negoziatuko du langileak kaleratzeko. Batzordea enpleguari eusteko eskaintzak aztertzen ari da. Argazki nagusiak, urakanak 200 km/orduko haize boladak eragin zituen Indiako ozeanoan. Titularrean, Txidok Mayotte uhartea suntsitu du. Frantzia ehunka hildakoren beldur da, urakana igaro ondoren. Erdiko berrian, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak zalantzan jarri du Nafarroako enplegua egonkortzeko plana. Goiko berrian, indarkeria matxistaren salaketak 10 igotzen dira egunero. Hori koloreko berrian, Carmen Rubio Larrionen hitzetan, harri batzuk izan ditut bidean, baina ezerk ez dit eragotzi aurrera egitea. Eskuineko berrietan, alde batetik, duela urtebete Iruñean zentsura mozioa aurkeztu zenetik martxan dauden 54 proiektu. Beste alde batetik, UAGN eta EHNE bat egin dute Madrilen Mercosurren aurkako protestekin. Jarraian dimisioa eman du Lazagurriako alkateak zigortutako 19 nekazarietako batek. Azkenik NUPek gerentearen irteera eta 3 errektoreordeen kargu uztea ofizializatu ditu. Diario Navarraren argazki nagusian, enpresa batzordeko kideak lantegiaren aurrean enpresaren erabaki publiko egin ondoren. Titularrean BSH-ek ezustean iragarri du eskirotzeko lantegia itxiko duela, 655 langilerekin. Etxe tresna elektrikoen sinadurak 6 hilabete ematen ditu ixteko. Langileen artean gogorik eza eta haserrea, kaleratzeak espero ziren, baina ez itxiera. Beheko berrietan, ezkerrekoan, batzordeak PSOE-ra zioazela adierazi du Aldamak. Eskuinekoan, berriz, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak administrazioaren beste merezimendu lehiaketa bat zalantzan jarri du Gorenaren aurrean. Goiko berrietan, batetik Koreiako jaiotza biziduna bertan behera utzi dute. Bestetik, Tomas Rubio medikuen presidentea. Azkenik, dimisioa eman du Lazagurriako alkateak. Gararen titular nagusian, armagabetzeari buruzko lakuako faltsukeriak azaldu dira. Bakebideak bakearen artisauek lakuarekin egindako bileren aktak azeleratu ditu, egindako faltsukeriak ezeztatzeko eta haien lana aldarrikatzeko. Argazki nagusian, Gazako egoeraren une bat dugu. Titularrean, Europaren ordezkariak Sirian, Israelen bombak Gazan. Bashar al-Assad presidente ohiak Moskun agerraldia egin zuen egunean, Europako Batasuneko kanpo ministroek bilera egin zuten, Siriako agintari berriekin zer jarrera izango duten erabakitzeko. Erdiko berrian, itsasertzearen kudeaketaren testu inguruan batzorde mistoak eskualdatzea erabaki du. Eskuineko berrietan, alde batetik, deia zuzenetik Jaurlaritzaren publizitate instituzionala eramatera. Beste alde batetik, Maili Txintxurretaren kronika dugu, erakundeen begirada bizi arazo bati. Jarraian, EAen 12 greba eta mobilizazio egun deitu dituzte urtarrilean eta otsailean hezkuntza publikoan. Amaitzeko, BSH-ek eskirotzeko lantegia itxiko duela iragarri du, 655 langileko plantillarekin. Berriaren titular nagusian, etaren armagabetzeak gezurretan aritzea egotzi diote bakegileek Jaurlaritzari. Jaurlaritzak 2019an egin zuen kontakizuna faltsua eta interesatua da bakegileen ustez. Baionan aurkeztu dute 2017ko apirilaren 8an bururatu zen prozesuaren inguruko bertsioa.
Eskuineko argazkian Gipuzkoako bertsolari txapelketako irabazlea den Alaia Martin dugu. Honen hitzetan, momenturen batean denok gozatzen ari ginela iruditu zitzaidan. Beste argazkian, Goiuri Zabaleta 4:30 txapelduna atzo Leitzan. Honen ustetan ametsetan ari naiz oraindik. Goiko Berrian Eusko Ikaskuntzako lehendakaria den Ana Urkizaren hitzetan, kohesio soziala eta euskal komunitate berriaren eraikuntza ditugu lerro nagusitzat. Beheko titularrean 12 greba egun antolatu dituzte Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola publikoetan. Honen Goiko Berrietan, alde batetik berdintasunerako saria Andre Ijitoen eta musulmanen arteko elkartei eman die erakundeek. Beste alde batetik, Scholz kantzilerrak konfiantza mozioa galdu eta bozetara deituko dute Alemanian. Amaitzeko, Bilboko eta Lekeitioko 2 ikastolatan sexu erasoak jasan zituztela salatu dute zenbait emakumek. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Eskirotzko lantokia ixteko erabakia iragarri du BSH-ek. 660 langile ditu ontzi garbigailuak eta hozkailuak ekoizten dituen lantokiak. Atzo goizean ezagutu zuten Alemaniako zuzendaritzaren asmoa. Enpresa batzordeak langile asanbladara dei egin du. Eskuineko Berrietan Goikoan Eba Arrietaren hitzetan, bertiz eraikina ixteko irizpide bakarra errentagarritasunarena da. Elizondoko Benito Meni ospitale guneko langileak 3 eguneko greba egitera deitu ditu ELA sindikatuak, gaur, bihar eta etzi. Enpresa kudeatzaileak erabaki du eraikinetako bat bertiz izenekoa, ixtea eta horrek sortu duen eragozpena salatzen ari dira. 16 langileren kaleratzea, beste askoren zeregina aldatzea eta erabiltzaileen arreta kalitatea txikitzea besteak beste. Behekoan berriz, errugbian gure gorputza taldearen mesedetan sakrifikatzen duzu. Aurten 40 urte bete ditu Iruñeko Launika errugbi taldeak eta bertan diharduten 2 jokalari izan ditugu bisitan aste honetako Kirol Herria saioan, Ana Kadi Loum eta Ibai Olabe. Kaixo, lehen esan dugun bezala, orain Iñaki Zabaletarekin gaude, ELA sindikatutik datorrena. Kaixo, Iñaki, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi eta zuek. Oso ongi baita ere. ELA sindikatutik mobilizazio bat egin zenuten, ezta? Sistema fiskal eta aurrekontuen aurka. Bai, pasaden ostiraldean, abenduaren 13an, mobilizazio bat eta ekitaldi bat egin genuen politika fiskalari buruz eta aurrekontuei buruz hitz egiteko, eta ekitaldiaren ondoren mobilizazio bat ere egin genuen, azken finean guk uste dugulako sindikatu bezala gure papera ere hori izan behar duela, ez alde batetik langileekin hitz egin eta gure mezua zabaldu eta kritika hori zabaldu, baina kritika horrek eta irakurketa horrek mobilizazioa ere behar du nolabait ere politikan eragin ahal izateko edo eragitzen saiatzeko. Eta gaur egun ze sistema fiskal daukagu Nafarroan, azaldu ezakizu? Esango nuke hiru puntu dauzkala, 3 puntu nagusi dauzkala gure sistema fiskalak. Alde batetik, diru gutxi biltzen dela, eta hau zergatik esaten dugu, alderatzen baldin badugu, Nafarroako diru bilketa Europako bataz besteko gure inguruko herrialdeekin dagoenarekin, ikusten dugu Nafarroan askoz ere diru gutxiago biltzen dela, eta horrek suposatzen du gero zerbitzu publikoetan inbertitzeko diru gutxiago izango dugula. Eta hau zergatik esaten dugu, bataz beste Nafarroako diru bilketa Europako bataz bestekoarekin berdintzeko 2.000 milioi euro gehiago bildu beharko liratekelako Nafarroan. Bigarren ezaugarria da bidegabea dela. Gure ustez bidegabea da Nafarroako zerga sistema zergatik, zerga bilketaren zama langileon bizkar gainean dagoelako. Eta langileok sostengatzen dugulako zerga sistema osoa. Eta hirugarren ezaugarria izango litzateke enpresek eta laneko errentak ez diren guztiek iruzur fiskalarekin
duten harreman hori, ez? Iruzur fiskala ahalbidetzen zaiela bai enpresei eta baita lanekoak ez diren errenta guztiei ere. Horiek hiruak dira gure ustez Nafarroako zerga politika dituen ezaugarriak. Eta noiztik dago indarrean zerga sistema hau eta zer nolako bilakaera izan du urte hauetan zehar? Hau da guk momentu honetan egiten dugun kritika nagusienetako bat. Guk dugun sistema fiskala UPN-ren garaitik ez delako ia aldatu. Praktikan sistema fiskal bera daukagu, ez? Enpresen interesen alde eraikitako zerga sistema bat daukagu, lehen aipatu dudan bezala, injustua da guretzako eta zergatik esaten dugu hau. Bueno, guk zein da zerga politikaren argazkia edo radiografia. Bueno, biltzen den diru guztiaren ia erdia zeharkako zergen bitartez biltzen da. IVA bezalako zergak edo, bueno, erregaien gaineko zerga bezalakoak. Eta honek ze suposatzen du? Denok berdin ordaintzen dugulako zerga horiengatik. Diru gutxien irabazten duenak eta diru gehien irabazten duenak berdin ordaintzen dugu zerga horien bitartez. Eta zerga bilketaren erdia hortik dator. Eta hori berez ez da justua. Eta beste erdiaren 10-7 langileok ordaintzen dugu. Beraz, enpresek ordaintzen duten edo enpresek diru bilketari egiten duten ekarpena oso txikia da eta beraiek egin aldutena eta lehen egin izan dutena baino ere askoz ere txikiagoa da. Beraz, horregatik iruditzen zaigu zerga sistema hau enpresen interesen alde egindakoa dela eta hau da UPN-ren garaian eraikitako zerga sistema eta naiz eta UPN orain dela 10 urte Nafarroako gobernutik atera aldatu ez dena. Eta hori da guk aldarrikatzen duguna, ez? 10 urte pasa dira UPN atera zenetik gobernutik, bada garaia zerga sistema aldatzeko eta bada garaia zerga sistema honetan langileon interesak defendatzeko. Gainera, 2007tik enpresen ekarpen fiskalak behera egin du, ezta? Bai, hori da kontua, ez? Esan dudan bezala, enpresen aldeko zerga sistema dago, eta honek ze suposatzen du, 2007tik eta hartzen dugu urte hau erreferentzitzat aurreko krisiaren aurreko urtea delako, orduz geroztik zer gertatu da? Enpresek diru gutxiago ordaintzen dute eta aldiz langileok gero eta gehiago. Enpresek ordaindu duten diru kopurua edo egin duten ekarpena txikiagoa da eta aldiz langileok gero eta diru gehiago ordaintzen dugu. Beraz, hor ikusten da ere sistema fiskal honen bidegabekeria. Eta ze faktore identifikatu dituzue hau gertatu ahal izateko? Bueno, azken finean faktoreak hemen bakarra da, ez? Legedia baten ondorioa da, hau ez da beste edozerren ondorioa, hau da Nafarroako parlamentuan eta Nafarroako gobernuak onartzen dituen legeen eta reglamentuen ondorioa. Eta hemen zer gertatzen da, bueno, sozietateen gaineko zergak edo enpresek ordaintzen duten zerga honek ahalbidetzen dituela kenkari eta salbuespen askoren bitartez enpresek irabazten duten horren araberako ekarpen hori txikiagotzea edo ia ezerrez ordaintzea. Eta honek ze suposatzen du, gaur egun Nafarroan 10 enpresatitik 6 esaten dute edo ez dutela dirurik irabazten edo galerak dituztela. Eta horren araberako ekarpena egiten dute edo horren araberako da diru bilketa. Beraz, hori ez da onargarria eta hori ere ikusten dugu hor ere iruzur fiskalaren zantzuak badaudela. 10-tik 6 ez dute dirurik irabazten edo galera dituzte eta nola daude iriketa edo nola funtzionatzen dute edo zein da enpresa horien jarduera. Hori iruzur fiskalaren zantzu larria da eta hori ere bada dagoen legediaren ondorio bat. Eta guk esaten duguna da, sozietateen gaineko zerga hori aldatu behar dela, horrelako zirrikitu eta erramienta horiek ez emaiteko enpresei. Eta gobernuak ze interesak izan ditzake hau horrela izateko? Duela egun gutxi ikusi da, ezta? Maria Txibit egondu da enpresen lobby baten, ekitaldi batean, eta bertan harrotasunez gainera, esan du Nafarroan enpresek estatuan baino askoz ere diru gutxiago ordaintzen dutela. Nafarroako 6 enpresatik 5ek Nafarroan diru gutxiago ordaintzen dutela estatuan
ordainduko luketena baino. Eta hori, Txibite presidentak, harrotasunez esan du. Eta guk honen aurrean galdera bat egin nahi diogu. Eta da, bidezkoa iruditzen zaio presidenteari enpresek gero eta diru gutxiago ordaintzea eta langileok gero eta diru gehiago ordaintzea zergetan. Bidezkoa alda enpresek estatuan eta inguruko herrialde guztietan baino diru gutxiago ordaintzea Nafarroan. Horrek guztiek eragina du gero zerbitzu publikoetan eta eragina du gainontzeko biztanleri guztiak jasotzen ditugun zerbitzu publiko horietan. Bidezko alda hau. Eta gero, zuek, txosten bat luzatu duzue fiskalitatearen inguruan, eta bertan agertzen den termino bat dumping fiskala da. Zer da hau? Bain zuzen ere, Txibitek osongi azaldu duen hau, ez? Dumping fiskala da zergak zure inguruko herrialdeetatik dagoen bataz bestekotik jeistea. Hau da, Nafarroan dumping fiskala dao sozietateen gaineko zergan, enpresek ordaintzen dituzten zergen gainera. Eta horrek zer esan nahi du? Nafarroan enpresek inguruko herrialdeetan baino gutxiago ordaintzen dutela. Hori da dumping fiskala, zerga jeistea inguruan dagoenaren azpitik. Eta horrek, interes argi bat du, ez? Enpresen aldeko politikak eta enpresen aldeko zergak ezartzea, eta hori da hemen Nafarroan egiten dena, eta hori ez da guk esaten dugun zerbait, baizik eta duela gutxi lehen aipatu dugun bezala, Txibite presidenteak esandako zerbait da. Eta hau ekiditeko soilik lege aldatu daiteke, ezta? Bai, hori da guk egiten dugun aldarrikapena, ez? Zerga sistema aldatu behar da, eta zerga sistema aldatu behar da, azken finean beti esaten dena, ez? Gehien dutenek gehiago ordaintzeko. Enpresek ordaintzen dutena da izaten dituzten irabazien araberako portzentaia bat. Eta guk esaten dugu, irabaziak dituzten enpresa horiek portzentai gutxienez 25%ko portzentai bat ordaindu behar dutela. Eta hori egiteko reforma fiskal bat behar da, eta reforma fiskal hori Nafarroako parlamentuak onartu beharko luke. Eta zein da zuen proposamena reforma fiskal horren barruan? Proposamena nahiko zabala da, baina 3 puntu zehatz esatekotan, pertsonen gaineko errentaren zergan, IRPF-an, guk aldarrikatzen duguna da, errenta altuenei tipoa igotzea, hau da, aberatsenek oraindik gehiago ordaintzea, ondarearen gaineko zerga, benetako zerga bat bihurtzea, izan ere, gaur egun ondarearen gaineko zerga oso jende gutxik ordaintzen du, 1% besterik, ez? Eta ordaintzen dute oso diru gutxi. Guk esaten dugu, edo aldarrikatzen duguna da, zerga honen zama igo behar dela, uste dugulako, gehien dutenek eta Nafarroko aberatsenek orainik ere ekarpen handiagoa egin behar dutela, eta ekarpen handiagoa egin dezaketela. Eta azkenik, esaten nuen bezala, sozietateen gaineko zergan, uste dugu, enpresa guztiek euren irabazien 25% ordaindu behar dutela. Eta 25% agian asko irudituko zaie batzuri edo ez, baina kontuak ateratzen baldin baditugu, langileok gure nominaren zati handi bat, eta askotan 25%ra iristen den zati bat ordaintzen dugu dagoeneko. Beraz, langileok ordaintzen baldin badugu, eta enpresek horren beste ordaintzen baldin badute beste herrialde batzuetan, posiblea den zerbait da, eta egiten den, eta egin izan duten zerbait da. Eta salatu zuen beste puntu bat, aurrekontu berriak dira, 2025koak. Zer gertatzen da aurrekontu hauekin? Aurrekontuen inguruan guk balorazio negatiboa egiten dugu. Eta zergatik egiten dugu balorazio negatiboa? Uste dugulako ez direla langileok behar ditugun aurrekontuak, ez? Duela, esan dut, UPN 10 urte dira gobernutik atera zenetik, eta duela 6 urte Nafarroako gobernua gaur egun osatzen duten PSN, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin taldeak, eta kanpotik EH Bildu taldeak hau ahalbidetuta formula berberarekin onartu dituzte aurrekontuak. Hau da, akordio bat egiten dute, akordio horrek aurrekontuen guztizkoaren edo akordioaren norabidea aldatzeko adinako zamarik ez du, edo indarrik ez du, eta gaina akordio horren
konpromisoak oso konpromiso zehazgabeak dira eta ez dira, bueno, oso ambiguak dira, ezta? Eta beraz, ez dute balio edo ez diete erantzunik ematen, guk gure ustez, langileak behar ditugun bueno, gaieri edo kontuei. Aldarrikatu duzu ez dutela biztanleriaren pobrezia geldiarazten, ezta? Bai, eta hori argi ikusi da, ez? Urrunegi joan gabe pasaden urtean 2023an barne produktu gordina edo Nafarroako ekonomia edo Nafarroako aberastasuna hazi egin da. Eta aldiz, Nafarroako aberastasun osoa hazi den bitartean, pobrezia arriskuan dagoen Nafarroako biztanleria 96.000-tik 114.000 pertsonetara hazi da. Hau da, kontua ez da aberastasunik ez dagoela. Arazoa da, aberastasuna gaizki banatzen dela. Eta arazoa da, aberastasun hori gutxi batzuen esku geratzen ari dela, gero eta neurri handiagoan gainera. Beraz, bueno, aberastasun hori modu justuagoan banatzeko, bi tresna gutxienez baditu Nafarroko gobernuak. Batetik politika fiskala lehen aipatu dudan bezala, eta bestetik aurrekontuak ere. Eta guk aldarrikatzen duguna da, bere esku dauden tresna guztiak erabilditzaren Nafarroko gobernuak, pobreziaren aurka egiteko eta aberastasuna modu justuago eta bideago batean banatzeko. Eta nola eragingo du egoera honek langileen egoerari eta zerbitzu publikoen egoerari? Bueno, alde batetik, guk egin dugun kritika da Nafarroko gobernuko aurrekontuek eta aurrekontuak onartzeko akordioak ez dituela Nafarroko gobernuak mahai gainean dituen lan gatazkak ez diela erantzunik ematen, ez? Alde batetik, eta adibide moduan, hezkuntza publikoan egin dituzte dagoeneko 2 greba egun, eta aldarrikatzen dutena da, geletako ratioak hobetzea, hau da, irakasle bakoitzak, beste gauza askoren artean, baina irakasle bakoitzak ikasle gutxiago izatea gelan, eta horrela, ematen den zerbitzu hori eta ematen den irakaspen hori, hobea eta kalitate hobeagokoa izanen da. Eta 2 greba egun egin dituzte da jada, eta beste greba egun bat dago deituta urtarrilaren 30erako, eta honen inguruan ez da erantzunik eman. Beste sektore bat aipatzearren, erresidentzitako egoera, ez? Nafarroko erresidentzitako langileen egoera oso prekarioa da. Lan ordu asko dituzte, asteburu guztietan lan eginez, lan oso gogorra eta exigentzia handikoa da, eta oso soldata baxua dituzte, ez? 1.000 eurora iristen ez diren soldatak badituzte hainbat tokitan. Honen inguruan borroka oso luzea da, duela urteetako borroka ari dira, eta euren aldarrikapena da erresidentzitako lan hitzarmen bat egitea eta hitzarmen horrek lan baldintzak hobetzea, eta lan baldintzak hobetzeak esan nahi du ere, gero eskainiko duten zerbitzu hori hobea izango dela. Adibidez, bi sektore hauetan, eta badira beste hainbat lan gatazkaren Nafarroko gobernuak mahai gainean dituztenak, eta hori ez die erantzunik ematen. Hori langilei dagokienez. Eta zerbitzu publikoei dagokienez ere, lehen esan dudan bezala, ez dirurik ez badabiltzen, ezin da gero dirurik inbertitu adibidez osasun publikoan, eta osasun publikoan ikusten dugu, zein den egoera, ez? Zein den egoera denok jasaten dugulako, edozein kontsulta, edozein operazio edozein gauza baldin badugu osasun bidean, itxaron zerrendak oso luzeak dira, eta askotan osasun zentrora deitu, eta telefono hartzeko ere zailtasunak oso larriak dira, eta ikusten dugu zeinen bertako egoera, eta zein den jasotzen dugun zerbitzu hori guk, zerbitzu hori hobea izaten nahi dugu, zerbitzu hori Europako gainontzeko herrialdeetan dagoen bataz bestekora iristea nahi dugu, eta horretarako diru gehiago bideratu behar da, baita ere hezkuntzara edo baita ere etxe bizitzara, ez? Ikusten dugu etxe bizitzan ere, etxe bizitzarloan zen nolako arazoa dagoen, Nafarroan arazo izugarria dago, alde batetik etxe bizitza hipoteka dauketenek, hipotekagatik gero eta diru gehiago ordaindu behar izan dute azken urteetan, eta alokairuan daudenek, alokairuak ere oso prezio altuetan daude, eta oso jende gutxiren esku daudenetan, ez? Eta honen aurrean zer erantzun ematen du Nafarroako gobernuak? Aurrekontu guztiaren 1,8%. Besterik ez zaio bideratzen etxe bizitzari, eta guk beti esaten dugu aurrekontuak direla benetan Nafarroko gobernuaren kasuan hemen edozein gobernuretan dituzten lehentasunen adierazgarri. Eta Nafarroko gobernuarentzat
etxe bizitzaren lehentasuna 1,8%koa besterik ez da. Eta salatu zuen beste kontu bat da, aurrekontu hauek ez dutela jasotzen aldarrikapen feminista, zer esan nahi duzue honekin? Bueno, baduela urte bete, pasaden urteko azaroaren 30ean greba feminista orokorra egin zen. Greba feminista horrek aldarrikapen zehatzak egin zituen, batez ere zaintza ereduari begira eta zaintza ereduaren inguruan, eta urtebete pasa da, eta Nafarroako gobernuak eta Nafarroako 2025ko aurrekontuak eta aurrekontu akordioak ez du greba feminista horretan egindako aldarrikapen bat bera ere jasotzen. Lehen aipatu dut erresidentzietako egoera, eta horrela gertatzen da zaintzako gainontzeko aldarrikapen eta alderdi guztiekin, ez? Zentzu honetan gure kritika eta kritika zorrotza da, Nafarroko gobernuak ez duela aurrera egin pikin bat ere zentzu honetan. Eta, hau dena salatzeko mobilizazio bat egin zenuten, zer moduz joan zen? Pozik gelditu ginen, elako ordezkariekin eginen genuen lehen aipatu da bezala, ekitaldi bat eta mobilizazio bat, eta guk azken finean, beti uste dugu, ez, hori dela sindikatukoen edo gure papera honetan, ez, guk uste dugu aberastasunaren banaketa justuago bat egiteko, zerbitzu publikoen alde egiteko, langile publikoen lan baldintzen alde egiteko, horren inguruan irakurketa bat egin behar dugula, irakurketa hori plazaratu behar dugula, irakurketa hori zabaldu behar dugula, eta horrekin bakarra ez dela nahikoa, ez? Horrek mobilizazio bat behar du, eta mobilizazioak azken finean, politiketan eragitea ahalbidetzen dizu. Beraz, hori uste dugu dela gure papera, egiten diren politikak aztertu eta gure irakurketa egin, eta gero horren aldeko mobilizazioak aurrera eramatea, eta hori da egin genuena pasaden abenduaren 13an, eta jasotako erantzunarekin pozik, jakin da, elako ordezkari begirako ekitaldi eta mobilizazio bat zela. Egun batzuk pasa dira ja, erantzunik jaso duzue gobernutik? Tamalez ez, guk urtero egiten ditugu fiskalitatearen eta aurrekontuen irakurketa, urtero egiten dugu honen inguruko mobilizazioak, eta gure kritika publikoaren zati garrantzitsu bat edo zati nagusietako bat beti izaten da politika fiskalaren eta aurrekontu politikaren kritika, eta egia da, honetaz askotan hitz egin dugu, bai parlamentuko talde ezberdinekin, baita Nafarroko gobernuarekin ere, baina gutxitan jasotzen dituzte edo onartzen dituzte gure aldarrikapenak eta gure eskakizunak. Eta oraingoan horrela izatea espero duzu ere? Guk gure alde edo gure esku dagoen guztia egiten dugu, ez? Esan dudan bezala, gure irakurketa zabaldu, gure irakurketa konpartitu, eta horren aldeko mobilizazioak egin. Guk ez dugu gure esku beste erramientari, guk ez dugu gure esku beste tresnari. Nahiko genuke enpresariek dituzten potere hauek izan eta txibite gure ekitaldietara etorri eta gure ekitaldietan esango balu gure aldeko politika ingo lukela, baina hau lobby enpresarialen ekitaldietan besterik ez du egiten. Hor ikusten da noren alde dagoen. Beraz, gure alde dagoena mobilizazioak egitea da, eta horretan jarraituko dugu. Iñaki, bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo jendeari zerbait esan, hemendik? Esan dudan bezala, ez, oso garrantzitsua dela irakurketa kritiko hauek egitea, irakurketa kritiko hauek zabaltzea, honen baitan, doazelako denok behar ditugun zerbitzu publikoien kalitatea eta zerbitzu publikoien erantzuna, eta baita ere, langile publikoen baldintzak, langile publikoen egoera ere honen eskudoa, eta beraz oso gai garrantzitsua eta funtsezkoa da, eta beraz, beharrezkoa dela honen inguruan hitz egitea, eta beharrezkoa dela honen inguruan mobilizatzea. Beraz, honekin batera ere zuei eskerrak eman, aukera hau emateagatik, eta bixe. Mil esker zuri gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta gaia hain ondo azaltzeagatik. Eskerrik asko eta nahi duzuen arte. Ondo segi, Iñaki, agor. Bai, berdin, agor.
Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartean, giro egonkor eta argiak jarraipena izango du. Zeruan erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ikusiko ditugu, baina oro har, nahiko saretua iritsiko dira eta eguzki tarteak gailenduko dira. Hego-mendebaldeko haizeak indarra hartuko du eta une batzuetan enbarazu egingo du, batez ere mendi inguruetan. Temperatura maksimoak zertxobait igoko dira eta 16-17 gradu ingurukoak izango dira itsasertzean eta 11-13 gradu artekoak barnealdean. Araba eta Nafarroa hegoaldean litekeena da termometroak balio apalagoetan gelditzea. Asteazkenean, hego haizea indartu eta epeldu egingo du, batez ere Kantauri isurialdean. Haizeak tarteka gogor joko du, batez ere haizelekuetan eta arratsaldetik aurrera. Orduan boladak oso gogorrak izan litezke bereziki mendebaldean. Eguraldi argiarekin jarraituko badugu ere, erdi mailako hodei eta goi hodei dexente agertuko dira zeruan eta arratsaldetik aurrera hodeiguneak trinkotuz joango dira. Temperatura maksimoak 18-20 gradu artekoak izan daitezke kostaldean eta 13-15 gradu ingurukoak Araban eta Nafarroa Iruñerritik behera. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Juantxo Zeberiorekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, bikain, argi. Gabonak datoz dira, eta zuk disko bat ondu duzu, ezta? Eguberri Umama Deluxe Edition izena daukana, baina ez da eguberrien inguruko lehen diskoa, ez da? Ez, horregatik jarri dugu Deluxe Edition nolabait bertan daudelako, duela 11 urte kaleratu gendun lehen diskoko 10 kantuk, Eguberri Umama izena zuen kantu diskoarek, eta orain 11 urte ondoren grabatu ditugu beste 8 kantu, eta diskoan biak doaz, orduan, nolabait izango duke bigarren disko bat dela, baina azkenik edizio osatu bat da, ez? Orduan jarri dugu Deluxe Edition hori. Eta zergatik erabaki zenuen horrelako disko bat grabatzea? Ni gauza askotan ibiltzen naiz, proiektu askotan, jende askorekin, baina badaude gauza batzuk konstanteak edo ziklikoak dianak, ez? Bat horietako bat da gabonak, ez? Eguberriak. Eta guk jarraitzen dugu 24-en, ateratzen txikitan hasi ginen, lehenago bezala, dirua biltzeko, eta etxe, eta hola, gero gaztetan hasi ginen lagunekin, ikastolako jendearekin inguruko herrietara juten, eta hori mantendu dugu eta mantentzen dugu hain seme-alabakin, eta tatzen gara 40-50 bat lagun Tolosa ingurutik, gero inguruko Leaburu, bazkaltzen dugu inguruko herri baten, baserri guztietatik kantatzen. Orduan, gauza natural bat zen, eta nik hor ikusten nun altxor izugarria daukaula, Euskal Herrien, kantu bai kantitate aldetik eta bai kalitate aldetik. Eta gero bat zegoen beste elementu bat ere, Gabonak iristen dian aldiero, ikusten nula han eta hemen gospel kontzertuk, Donostien, Iruñan, Bilbon, eta gospela nik gustatzen zaidan estilo bada, izan ere disko hontan badaude hainbat keinu, estilo, Amerikar Elizako kantagintza horrei indako hainbat keinu, baina nik nolabait rebindikatzen dut euskal gospela, Badaukagula hemen izugarrizko, esan duten bezala, altxorra kantutegi mailan, eta hor, nolabaitzan askotan iristen dira Gabonak eta jartzen ditugu Spotifyen dauden diskoa, Maria Carey, Sinatra, ez dakit zer, eta berdiz diot, nik ere asko entzun izan ditu, Mahalia Jackson gure etxen txikitan asko entzuten zen disko bat zen, baina nolabait bai nahi nun aletxoa jarri eta jendeak 24 edo aurreko egunetan bazkaria da faria prestatzen nahi dan bitarten, jarri beharren esan bezala Maria Carey, hemengo disko bat gustora jartzea, ez? Eta, pixka bat zegoen helburu hori, funtzio hori, eta, hori lortu badegu, kontentu. Eta ze estilo eman diozu zure diskoari, aurrekoari eta oraingoari?
Disko hauek badukate, hor, Umama izena ez da kasualitatea, Umama proiektua duela 20 urte egin genuen lehenengo disko bat izan zen, Umama. Eta hor, oinarria zen abesbatza bat eta jazz laukote bat, ez? Orduan, beti pixka zen jolasa mundu klasikoa, abesbatza mundua oso moldaketa idatziak, eta hauek kantatzen dutena idatzi garatuzu ez. Eta jazz laukote batek aportatzen duen, beste batetik beste sonoritate bat, eta gero, improvisazio kutsu hori, ez? Hor, Umama bat egon zen, gero Umama bi, gero etorri zen Guberritako Umama, gero atera gendun aurrekin beste disko bat, horre Xomorroak izena jarri genion, ez genio jarri Umama, eta hau da pixkat bosgarrena, esango nuke bide horretan, ez? Orduan, guztiek daukate oinarrian esan bezala jazz laukote bat eta abesbatzak, eta, baina, gero, kasu honetan azkeneko diskoan, ari laukote bat, tromboia, arpa, bakarlariak, eta, horrekin guzti horrekin sortzen den sonoridadea da naturalki ateratzen dena, ez? Ez dut bilatzen ez da moldaketa komplexuak izatea, ze askotan jazza hitzen zuten dugunen nolabaiteko jendea jartzen daia adi, ez? Alerta egoeran zerbait komplexua balitz zela, iritsi ezina edo adituentzako dan zerbait, eta nik uste kasu honetan ez da hori, ez? Jazza badauka, baina jazza gehiago da kolore bezala, sonoria bezala, instrumentazioak ematen diona, eta lehen esan bezala badagoelako nolabait mundu idatzi bat, oso idatzia, da gehien bat abesbatzai dagokion zatia, eta beste bat hain idatzi ez dana, ez da saxoak, pianoak, kontrabaxuak entzuten eta egiten duten hori, ez? Orduan, jazz baina jendeak ez dezala pentsa dela gauza komplexu eta zail bat. Eta betiko kantuen esentzia gorde izan duzu? Bai, azkenen nik uste Gabonetako diskoak Gabonetan entzuteko dira. Ez daukate beste espazio denbora momentu bat, hau da, Gabonetako 2 astetan batzutan lehenago, abendutik esango genduke ez, eta hor bukatzen da, ez, erregegun ondoren. Eta normalki entzuteko diskoa dira, ez, esan nahi dizut, azkenek lehen esan bezala etxeen gaudenen, edo denok asoziatzen dugu tximinia, hotza kanpoan, elurra, eta gu gaude etxean goxo-goxo, eta gustatzen zaigu batetik kantoiek kantatzea, 24en, edo afarietan, edo bazkarietan, edo oraindik zorionez Euskal Herrian mantentzen den ohitura badala, eta baita ere entzutea, ez? Orduan, bai, helburua da kantu horien esentzia mantentzea, baina eraberen, pixkat aruntzago joatea, ez? Entzungo dunak, diskoa entzun dutunak, edo kontzertuak entzungo ditunak, entzungo ditu eta ezagutuko ditu eta rekonozituko ditu noski kantu horiek, ze nik uste oso errespetuz eta oso zuk esan bezala esentzia mantentzeko nahi hori eta asmo hori izan dela, baino eraberen gauza kolore asko daude, gauza asko gertatzen dira, zati instrumentalak, zati improvisatu, zati atziak, gauza gehiago pasatzen dira. Baina beti ere zuk esan bezala badago esentzia hori mantentzeko nahia, ez? Eta zer ezberdintasun dago 2013ko diskaren eta aurtengoaren artean? 11 urte pasatu dira, 11 urtetan nire hemengo inor ez da berdina, ez? Eta batetik da aldaketa naturala denborak ematen duena, ez? Bestetik esentzia esango nuke bera dela, lehen aipatu bezala, eta gaina hor bat zegoen, pixkate erronka bat, edo ardura bat, edo kezka bat, ez? Azkenik jarraipena izango zenez, batetik lehenengo diskoa asko entzun eta asko saldu dalako, 2 edizio egin genitun, agortutza zeuden, eta horren bigarren disko bat egiten dezunen, batetik elementu batzuk zuk ez dituzu kontrolatzen, ari bez batza, aurrekoa edo oraingoa, zein izango da hobea, zein funtzionatuko duen, hobeto, zorionez oraingo honetan oinatiko ganbera abesbatza eta bere zuzendari Aitor Biain izan dira oinarrian, eta da abesbatza bat aurkezpenik behar ez duena, ez, behintzat abesbatza mundun dabilena, 11 proiektutan dabiltza, oso desberdinak, danetan ongi gaina, eta izan da luxu bat, ez. Orduan, kolore
hori dana mantentzea eta bi diskoen arteko oreka hori mantentzea bazan helburutako bat esan bezala, eta nik uste lortu da. Baina diferentzia daude. Hemen ari laukote bat konstantea daia, lehen esan bezala tromboia ere, baina hemengo zangotzako Miguel Moises dago, saxoalen ere bat zegoen Mikel Andueza, beste Lizarrako saxo jole oso ezaguna. Badia ere bakarlari lehen ez zeuden, Ametxaran guren bai hemengo Iruñako ibilbediko kantaria, edo Malentxo Zeberio Miruako kantaria. Orduan badaude desberdintasunak, arpa ere lehen ez zegoen, baina oinarrian jendeak entzungo du badaola koherentzi bat aurreko 10 kantu eta oraingo 8 kantuen artean. Zergatik utzi duzu 11 urteko tartea, beste atera arte? Bueno, gauza askotan nabilelako, hau ez da nire proiektu nagusia inondik ez? Azkenik, nik beti esaten dut, mama sortu zen iaia istripuz, duela ia 20 piko urte, 2004 edo. Eta orduan beti badaukator kajoi bat eta tarteka esaten dut, hau, inoiz abez batzarekin egiteko. Baina egia nire jarduera normala ez dut joala hortik, ez nik badukat nire proiektu propioa bat temporakin, gero, Benitoekin baina utzi du, baina 25 urtetan ibili naiz, Maioien artekin noen ari disko berria preparatzen, moldaketa asko egiten orkestarako, beste proiektu konkretu, kontzertu berezik. Eta hau da hor dago nolako gustatzen zaidan, tarteka heltzea gustatzen zaidan proiektu bat, ez? Eta, bueno, izan da pixkat kasualitate batzu. Neukan gogoa, aurreko diskoan kanpoan gelditu zian hainbat kanturi heltzeko eta moldaketak egiteko. Eta ze pasatzen da, azkenik Gabonak oso laburrak dira, eta gainera, ni Tolosarra naiz, eta Gabonak bukatzen dianen gu inauteritan pentsatzen ari gara. Orduan, ez zaitu inoiz bururatzen urtarrilen 7an Gabon kantukin jartzea. Baina, pasaren urtean egia da, Gabonetan jarri nintzen pixka seriogo, eta kantu baten hain zuzen Virginia Maite, Ametxe Arangurenek kantatzen duen horren lehenengo moldaketa bat egin nuen, ez? Eta gero egia da, pixkat Astron alineazio bat izan zen, eta Laboral Kutxari aurkeztu nion proiektua, sartu entzian, Gipuzkoako Diputazioa ere bai, eta finanziazioa lortu, eta esan hau da momentua, ez? Kasu honetan 11 urte, izan zitezkeen 7 edo 15. Ez dakoa beste, ez da izan gauza bilatutako gauza bat, baina 11 urte pasatu dira bai. Eta noiz zinen prestaketekin pasaen guerrietan? Bueno, kantuak esan bezala aukeratzen eta aurreko diskoan kanpoan gelditu zian kantu zerrenda bat jabaneukan aurreko diskotik egin da, ez? Eta bide hortan ere partitura batzuk edo melodiak idatzita eta oinarrizko gauza batzuk egin da, ez? Baina, esango nizuke, lanen diskorako hasi nintzen aurreko Gabonetan, 2022ko Gabonetan, eta gero izan da, 4 hilabete esan din bezala Gabonetan moldaketa bat egin nuen, beste aukeratu, zehaztu zeintzuk egingo nituen, eta izan da, hilabete batzutako lana, gero uztailen egin genituen grabaketa guztiek, Donostin, Elkar estudiotan, Donostin ez, adunan dala, eta gero iraila urria nasketak, eta izan da pixkat urte osoko lana. Eta urte osoan zeharrek lana bukatu ondoren, hemen dago diska, ez? Eta, portada hau, oso Eguberrietako portada, ez? Portadak ere badauka bere historia, eta pixka bat, hau da Tolosako artista handi baten, kuadro baten oinarrituta, Iñaki Epelde, duela urte batzuk hiltzan. Aurreko diskoa bere kuadro baten, zati baten oinarrituta zegoen, gero kuadro hori gainean nire oparitu zian, eta hori nire etxen dago. Eta maneukan gogoa, jarraipena emateko estetikoki ere pixka bat, eta, pixka bere nolabait omenaldi hori mantentzeko, Iñaki Epelderi omenaldia. Eta orduan naiz eta ez iruditu horra saltzen dian bai kanpoan bai barruan dauden elementu horiek, puntu gorri horiek, edo disko barruan dauden beste elementuak ere daude aurreko diskoko azalen ere badaude. Orduan, Kroma enpresa lagunak dian enpresa batek egin du, eta kasu honetan egin dutena elementu solte batzuk hartu, baina mantentzen aurreko diseinuan oinarria izan zen kuadroa. Eta pozik zaude? Bai, asko. Aurrekoa zen barrokoa, elementu gehiago zeuden, hau da arnaz gehiago dauka, soltegoa da, baina gustatzen zait. Sinpletasun mantentzen du mamale aurreko
letragrafia berdina, baina eraberen desberdina. Pizkat diskoa daukan berdina, ez? Antzekotasuna baditu, baina beste diskoa da. Baina ez. Hori da. Eta kolaborazioak egin dituzu disko honetarako? Bueno, balen esan dako, gehien bat, ez da kolaborazio, nire naiz oso zalea kolaborazioa deitzea kolaborazioak izateagatik, ez? Baina egia da, kantu batzutan, Virginia Maiteren kasun, normalki ezagutzen da oso ezaguna den kantu bat da, baina egia da, normalki entzuten dugula oso kontestu klasiko baten, soprano batek kantatua, ez, Virginia, eta igual gizonezko ahots bat oso sendo baten, eta nik uste hortik atera nahi nuen, ez? Eta, bueno, beti neukan gogoan hor ametsen ahotsa, ibilbedin dauzkan testura horiek eta kantatzeko pixkat, justu soprano handi batek daukan kontrakoa, ez dala oso kantatzeko modu intuitibo bat, oso naifa, oso Virginia nahi bali badezu, nahi gabe kantatzen duen ahots bat da, eta hori izan da kolaborazioetako bat, ez? Amets Aranguren kantu hortan. Gero beste kantu baten ere, beste ahots gazte bat, esan bezala Malentxo Zeberio, Miruakoa, eta pixkat antzeko gauzangatik, ez? Uste, badaukatela naturaltasun bat, asko interesatzen zitzaiena, gero badago abez batza ematen diola beste gorputz bat, ez? Bueno, abez batzak ematen dioten gorputza. Eta jazz laukoteakin, eta justu konbinak eta hori ahots naturalak, ez bilatuak, ez landuak, ez oso impostatuak, ez oso kolokatuak, erabiltzearena, ez? Eta gero balen aipatutako, baril laukote bat, nahiko presente beti izaten dela nire lanetan. Tromboia bai da nobedadea, ze saxoa beti egon da, Mikel Andueza, baina tromboia Miguel Moises, Zangotako tromboi jole gazte hau. Eta gero arpa ere esango nuke berrikuntza dela aurreko diskoan ez zegoen, eta hemen, badauka presentzia nahiko importantea, ez? Gabonetako diskotan danok irudikatzen dugu arpa bat, eta gogoan neukan, eta nola azken aldean lan asko gine, eta Francesca Ginekola, italiar euskaldundu bat, oso, zoragarria da, oso ondo jotzen du, eta, horiek dira kolaborazioak. Ikusten ari naiz, 18 kanta direla osotara, 18 kanta horietatik, zein nabarmenduko zenuke? Nik uste bakoitzak berea hartuko dula, ez? Haude kanta batzuk, mitikoa dianak, ez? Betikoak, Ator, lehen esan dutena Virginia Maite, Gabeko Izar, oso ezaguna dianak. Beste batzuk agian lokalago dianak, badaude bi kantu aurra bez batzakin egiten ditugunak eta egingo ditugunak, gehiago Tolosara mugatzen dianak, baina oso politxeak dianak. Eta gero egian badago beste bat, bereziki gustatzen zaiena, dalako pixkat disko osoak daukan kolore, abez batza, jazz laukotetik ateratzen den kantua. Eta azken kantua, dala Urgoiena Urbarrena, dala urdiaingo kantu bat, eta gaina historia oso politia daukana, ez? Da, azkenik ohitura hor mantendu da, izan da, herri bakarra segurezki mantendu dana historian zehar ohitura hori, mundu osoan zehar oso zabalduta dagoena, eta da neguko solstizioekin lotua dagoena, ez? Udaran ere erabiltzen eta da uraren, ura elementu purifikatzaile bezala, garbitzaile bezala, ez? Eta historia edo ohitura da, 12 kanpaikadak ondoren herriko gazteak, juten dira bertako herriko itxurrira, pitxarrakin, betetzen dute urteko lehenengo ura, pitxarra betetzen dituzte, juten dira herriko etxera, eta daude agintariak, alkatea eta alkateak banatzen dien ur hori bertaratzen dien guzti. Orduan, edaten dute urteko lehen ur hori, ez? Azkenen simbolizatzen dula rito pagano bat da, egia esan behar da, beste kantu gehienak azkenik kristautasunakin lotuta daudela, kristautasunak bere ganatu zituen rito pagano horiek, nahiz eta azkenik, disko hauek fededuna izan edo ez izan ikustete kantuak horren gainetik daudela, ez? Eta solstizioa eta eguzkiaren ziklo hauek beti danik ospatu izan dira, eta justu urdiaingo ohitura hori, mantendudan ohitura hori, hau da hor kantatzen den kantua. Esan behar da, berei kantatzen duten hau hain ez dela melodia, hau justu nik hartu duten melodia da, aita azkuek bere kanzioneron jasotako, lehenagoko melodia bat. Pena pixkat eman dira, baina, bide gustatzen zintzailean hori.
Eta, bueno, aipatuko nuke, oso bizirik dagoen ohitura txiki bat da, baina, bueno, nik uste txikitasun horrek oso handi egiten duena, ze gero azten aztertzen eta ikusten, mundu oson mantendu eta jarraitzen den, eta jarraitu den, eta erabili den, eta izan den ohitura baten, hemen gelditzen den, azken erakusgarri, adirazgarria da, ez? Bueno, diskoa osotasunean ohitura bat da, ez? Bai, esan bezala azkenik Gabonak, ez genuen ezer asmatu, kristautasunak bere ganatu zuen, berera ekarri zuen neguko solstizioekin lotutako ohiturak, gero San Juanen pasatu zen bezala udako ohiturarekin, orduan, bueno, ni pentsatzen dut, fededunak bizituko dula bere fedetik, eta Jesusen jaiotza, eta historia hori dana, eta bere modura berrikuntza eta purifikazio eta urte berri horren hasiera. Eta fededuna ez dana, bizi du beste modu batea, ez? Baina, bueno, nik uste denok daukagula bizitza ziklotan antolatzeko beharra, nahia, eta azkenik badatorkigula ere bai, ez? Gure arbasoangatik hor badago, naiz eta bain oso globalizatuak eta bizi garen, badiala momentu, pixkat barnera begira jartzen gehan denok, ez? Urte hasiera, urte bukaera, denok dauzkagu asmoak, nahiak, eta, bueno, lotuta dijoa ziklo horiekin, ez? Ordu, zango nizuke baiet. Gaia aldatuz, pixkat, fijatu gara, Atoratorkandan, hemen atxerekin ateratzen dela diskoan, baina gero Spotify plataforman atxerik gabe ateratzen dela hori, horretarako arrazoi bat dago? Ez dago, inungo arrazoi. Segurazki despistea dela, egia da partitura gehienetan, oraindik ateatzen dela atxegabe, beti kantatu izan da atxegabe, baina egia da gaur egun Ator atxez dela. Orduan nik uste hor izan zela bere momentuan nahazte bat, leku batzutan tituloa dago atxekin, atxez, beste batzutan atxegabe, baina ez dauka arrazoi metafisiko bat, kontatu nezaken historia bat, baina ez dauka. Zerbait asmatzerik zen, baina ez dauka. Ez da jo atxea bidean galdu Spotifyen. Eta, bueno, binkaleratua dagoela, orain kontzertuen tartea da. Bai, proiektu honekin beti izan ditugu Gabonetan, sortu zanetikan, azkenik esan bezala Gabonetako, hau, konkretuki, Gabon kontzertu eta Gabon disko bat da. Orduan beti egin izan ditugu, 1, 2, 3 Gabon guztietan. Kasu honetan disko berria izanik, asmo hori gendun, eta alaxe izango da, ingo dugu lehenengo aurkezpena izango da Tolosan abenduaren 20an, ostiralean, gaueko 8etan, Leidorren, eta bigarrena eta ilusio berezia egiten diguna, Gaiarren Iruñan egingo duguna 23an gaueko iluntzeko 7etan, ez? Esan behar da diskoaren formato osoa izango dela. Bueno, osoa baino gehiagoz, abesbatza goñatiko esan bezala gamera abesbatza, jazz laukotea, ari laukotea, arpa, tromboia, baina baita ere izango da Paz de Zigandako ikastolako abesbatza, aurra abesbatza, eta Tolosako ikastolako aurra abesbatza ere. Gaude 4 kantu aurrek egiten dituztenak, eta, bueno, ilusio hondiz, ja prestatuta daukagu, falta zaizkigu azkeneko txampa, eta orain, badakigu ere sarrera oso ongi ari da saltzen, espero nik uste badirudi beteko dela. Genegun kezkaz, egia da 23an Iruñalden, Iruñerrian badagoela ohitura olentzero gauzoetan ateratzeko, eta batzuk badaki lagun batzuk ez diela etorriko justu beste lan batzutan izango dialako olentzeroekin, baina zorionez badakigu ia salduta dagoela ia gehiena, eta politia izango da, ilusioz. Luzatzen dugu ere gonbidapena, hemendik jendea animatzen den, igual oraindik enteratu ez den norbait. Bai, noski, nik uste oso kontzertu berezik diala, esan bezala oso berok, azkenik, kantuk ezagutzen ditugun kantuak dira, abesbatzak, bakarlari, gauza asko gertatzen dira, baina eraberen oso kontzertu erresa esango genduke ez. Erresa ez modu negatibon, ez erreskeriara jotzen dulako, baizik, azkenen pentsatuta dagoelako entzuteko, ez? Orduan, zalantza daukanak, gonbidatuko nuke azken sarrera horiek erosi eta joateko ez da lamutuko. Nik uste oso kontzertu politia, berezia, beroak izaten diala, badu improvisaziotik, badu
musika herrikoietik, badu musika klasikotik, orduan, bueno, bada kombinaketa bat oso anitza dana, baina era beren entzuteko erresa, ez? Eta, bueno, hori, gonbidatuta zaudetela dena. Eta, bueno, diskoa bera ere opari bat izan daiteke, ez da? Bai, izan ere, bueno, Durangon izan berri gera aurreko asten azokan, eta oso gurea gauza txiki bat azkenik, ez? Aldamenen bagenitun zetak, bagendun idoia, bagendun Amaika Txil Mafiako eran zeuden, eta gure proiektu alde horretikan, bueno, txikia, ez da gauza mainstream bat, ez? Baina bai, oso ongi saldu zen, eta jende askok zuk esan bezala, ez? Askotan ez dakigula zer oparitu Gabonetan, hemen gaina Iruñan Karrikirin salgai dago, eta bestela beste inork Instagrametik zuzenen erosi daiteke, eta bi alduko diogu telefonoz, Instagrametik gurekin jartzeko harremanetan, eta arazorik gabe. Bueno, Juantxo, ja bukatzeko, zer da espero duzuna disko honetaz eta kontzertu ez? Bueno, disko hau nik gure buruai egiten dioten autoopari bada, orduan ja diskoak behin entzun da, grabatuta, gaina grabatu dugu baldintza honetan, musikari honekin, implikazioa izan da zoragarria ez, esan bezala abez batzana, oinatikoena, musikari guztiena, finantziatuta gendun aurretik, ez dela ohikoa izaten, eta hori ere izan da lasaitasun handia, ez daukazu zor bat edo zuk dirua aldez aurretik jarri behar, orduan, hori, plazer hori ja aldez aurretik izan dugu, ez? Emaitzarekin oso guztua gaude, eta bigarren zatia da, bete dezala bere helburua, ez? Eta da, etxen jendeak Maria Carey, eta beti Maria Carey esaten dut, baina berdintzait edozein Sinatra entzun beharren edo ez dakit ze disko entzun beharren, hau entzuteko zaletasuna eta aportazio aletxo hori jartzen badu gure herriko euskal kantagintza, Gabonetako kantu hauen kantagintzan esparruan, ongi etorria, ez, horrekin kontentu. Eta ustez, badaukala ja lekutxo bat, ez, eta, bueno, politia, jendek esaten dizune, askotan jartzen dugu Gabonetan, etxen gaudenen, nik uste hori, oparirik onena eta netzako gauzarik politxena hori da. Gero zuzeneko daude, eta zuzenekotan badakigu ja sarrera txukuna izango dugula, orduan, kontentu, eta emaitza hori nahi genuen, eta dirudi bideo honetik dugala, ez. Bueno, Juantxo, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta, plazer bat beti bezala. Plazer bat berriz ere hemen Xaloa telebistan egoteagatik, eta nahi zuen arte. Ondo izan. Ondo segi. Agur. Eskerrik asko. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, ondo bukatu eguna. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.